2015ean lan baldintzak berrikusten ari ginen momentu horretan, bueno, gure izaera zein den, hor pixkat bueltak ematen hasi ginela, planteatu genuen, ba, nolabait, berriak berdintasun bidean generoaren lanketan dakan, bueno, oinarri bezala hortan aurrera egitea. Eta planteatu genuen akaso berdintasun plana baliabide bezala erabiltzea, ba, hortan urrats berriak emateko. Jakin gabe oso ondo nora eramango gintuen. Eta orduan hori egiteko nolabait antolatu ginen, diagnostiko bat egin genuen, diagnostiko bat, galdeketa bat, datuak hartu, gure argazkia atera, eta hortikan ba, zertan ari garen, zer hobetu dezakegun, hasitako bidea, bide hau ez dalako berri, hasitako bide honetan nola jarraitu dezakegun aurrera, ba, hori den antolatzeko berdintasun plana osatu genuen, eta berdintasun batzordea, nolabait berriako sail ezberdinetatik, autotako bueno, pertsona ezberdinak, osatzen dugu batzorde hori, eta gaur egun ba, batzorde hori biltzen da bilabetean behin, eta lau urterako osatu dugun berdintasun plan horri nolabait erantzuteko, ba, behar diren bilerak, formazio saioak, bueno, hortan gaude. Berdintasunaren planaren barruan ikusi gendun horko parte garrantzitsu bat protokoloa azala, ez? Orduan, hasi ginean protokolo horri begira beste eredu batzuk aztertzen, behidatzen, eta protokolo hori egokitu dugu gure errealitatera, ez? Hortarako, ba, kasuak aztertu ditugu, hasierako zirriborroa fitu dugu, eta azkenean osatu dugu protokoloa, protokoloa aurkeztu dugu, onartu da, zuzendaritzak ere onartu du, eta protokolo horren barruan, ongo dira lan eremu batzuk, ez? Bat izango da, aholkulari konfidentzialena. Bi aholkulari gea, Arantxa Iraola eta ni, eta orduan noizbait kasuren bat egongo balitz edo norbaitek zozer izango balu, gu izango ginake pertsonak ba, berak gure gana etortzeko eta azaltzeko, bueno, gertaera edo kasua, eta guk gure lana izango litzake guzti hori behidatu, aztertu, eta berdintasun batzordera, zuzendaritzara eta komunikatzea pues, zozerengo balitz edo zozer gertatuko balitz. Bueno, agia esateko gai hauetan beti izan da sensibilitate handia etxe honetan, bai egunkariaren garaian eta bai berriarenean, eta akatsak akats eta salbuespenak salbuespen uste dut saiatu gehala gogotik olako gauzak ondo lantzen. Gainera, irizpideak eta finduz gungea urteekin, beti erreperatu nahi izan diogu notizien tratamenduari, zer dan notizia guretzako, notizia horiek nola tratatu behar dira, oso kontu labaina dira, konbentzioak indar handia dute eta askotan ekartzen dute nahi ez diren gauzak esatea edo behar ez, modu desegokian esatea, eta poliki-poliki urteen poderioz, jungea, bueno, gure irizpideak fintzen, estilo liburuan ere gauza berriak etengabe sartzen ditugu horri buruz, orain dela gutxi esate baterako, erabaki genuen genero indarkeria ez genula erabiliko, gehiago, inoren esanetan bai noski, baina geure hitzetan, kasetarien diskursoan eta indarkeria matxista erabiliko genula. Eta, bueno, saiatzen gea beti erne egoten, eta gai horiek, bueno, aldik eta modurik, ez dakit, txukunenean tratatzen, eta ez bakarrik tratamendu periodistikoari dagokionez, baita hizkerari dagokionez ere. Hizkera oso estu lotua dago ideologiarekin, eta gai hori dexente lan dugu. Hain berdintasun batzordeak egin du lanaren ildotik, ba, antolatu dira, guk pilula deitzen diegu zera batzuk, formazio edo prestakuntza saio txiki batzuk, eta lehenengoa egina dugu, hain zuzen, komunikabideak eta hizkera sexista. Eta uste bide polita egiten ari garela.